akatzen zuzenketa, eta bai izenburua polita da, Mikaelaren amantala. Baina. Bueno, ba, landa, Mikaelaren amantala, ez da. Bueno, leheneko eta Ramon naiz, eta Barrutialde Institutoko irakaslea naiz, eta parte ba, eskundumakuntzako ardura du nabe bai, eta bueno, ba, hortik abiatuko naiz, ez da. Bueno, Euskal irakaslea izan da, testu mota desberdinak eta sarritan jorratzen ditugu, eta badakigu pues hori, teknika batzuk azaltzen, eta bueno, beti topau izan gara, ba, akatz ortografikoen aurrean, ba, betiko akatzak behin eta berriz errepikatzen direla, eta ba, hoiek, akatz hoiek nola bideratu eta nola zuzendu edo modu batez, pues, nola hobetu hori guztia, ba, horren inguruan dator Mikaelaren amantalao. Orduan, azken baten, hau oso gozera berria da, DBH laugarren mailakoekin erabili izan dugu, eta hau sortu zen, nereak esan zigunean, bueno, proiekturen bat aurkeztu gure duzue, ba, jardunaldi hauetan, eta ba, arrez gerostik hasi ginen martxa. Eta kontu guztia dator, ba, hori, akatz gramatikaloiek nola zuzendu, ez da, edo alegin du, nola zuzentzen, eta orduan, fijatu ginen, fijatu ginen, bueno, lehenengo eta bat, Mikaelaren amantala, ez da, ba, izena amantala eta hori guztia, ba, gaur egun sukaldaritzan, ba, oso modan dago sukaldaritza bera, eta baita sukaldariak, eta baita, pues, hori danontzako ezaguna da, ez da, eta, ai, baina, bueno, nahi nuen, dana batera, ultra, intro. Bale, ba hori, danok aritu izan gara sukaldaritzan, eta orduan, pues, amantala bera, pues, ez da gauza, arraroa, ez da, ikaslentzako esan nahi dut, ba, bueno, eta, bueno, irudia bebai amantala, ia horri osoko, zera, espazioa edo betetzen du, ez da, eta, bueno, azken baten, hau guztia dator bebai, norberen idazlana hasi baino lehenago, beti hausnarketa txiki bat egin behar du, ez da? Ba, alde batetik, ba, informazioa bilatu behar du, gero, pues, dependetzen testu mota den, ba, narratzaile ikuspuntua topau egin beharko du, eta bar, eta bar. Eta beste aldetik bebai, amantal, bueno, Mikaelaren amantal honekin, lortu nahi nuen apur bat hori, hausnarketa hori lasaiago egin, ez da? Papel horren aurrean. Eta honekin batera, aurretik egindako akatzak, hor agertu beharko dira, eta behin irakurrita, pues, urrengo baterako agian ez dute akatz berbera egingo, ez da. Orduan, aber, apur bat orden, apurtxo bat ipintzen duan, ez da, esan nahi dut, hori, sukaldaritza, nundi datorren izena bera, ez da, Mikaelaren amantala, amantala nundi datorren, ba, hori, ba, norbera jantzi beharko duen gauza badela ezer egin baino lehenago, ez da? Sukaldaritza adibidez, ba, plater bat prestatu baino lehenago, pues, prestatu beharko ditugu, zera, elikagai guztiak, eta parte, pues, norberak erantzi beharko du, jantzi beharko du bere amantala, ez da? Eta horti dator, zera, ideia horrekin, ez da? Konturatzeko, ba, ezer idatzi baino lehenago, hausnarketa bat izan daitekela, aurretik egindako akatzoiek, ba, nolabait, pues, berriro ez errepikatzeaz, ez da? Eta, bueno, ba, hori, proiektuaren helburua hauxe da, ez da? Proiektuaren helburua idazlanak osatu baino lehen, guk ikasleok sarritan egiten ditugu akats ortografikoak eta gramatikalak behatzea, eta berriro akaz berdinak ez egitea, ezta? Bueno, hau esan beharko dut, ba, nirekin batera, Hizkuntzako batzordeko ikasle guztiek parte hartu zutela, eta bai PowerPointa eta bai diseinuan, ba, euren adera, ez? Gero, bueno, aipatuko dizu, eta hemen daude hiru ikasle, gure artean, eta, bueno, aipatuko dut hori gero, bai.
Vale. Bueno, ba hori, proiektuaren helburua hau da, berriro egiten dituzten akats ortografiko horiek berriro ez egitea. Hori ze izango zen helburu bakarra eta zehatza, ezta? Eta orduan ba prozedura edo ba izango zen norberak guk agintzen ditugun ba, idazlanak edo zelakoa, ipuntxo bat izan daiteke, edo, bueno, ba, hemen adibide bat dago, ipinita, edo zelako idazlana izan da, ba, eurek etxean edo bertan egin beharko dute, eta, bueno, a ber, bueno, a ber, Mikaelaren amantala behatu, azken idazlanean egindako akatsak arretaz begiratu, hauek berriz ez egiteko, ba, berriro idazlan berriak egiteko momentuan, gaiaren inguruan informazioa topatu eta abar, eta gero idazlanaren eskema egin, eta idazlana idatzi, noski. Eta azkenik, Mikaelaren amantaleko hitzak berriz behatu eta idazlana osatu. Hau da, bueno, behin eta berriz baino, ba, bigarren aldiz, irakurri berriro testua, eta, bueno, ba, testua, ba, zuzendu edo, zuzendu beste barik. Orduan, hemen adibidez daukagu testu bat, ez da? Eta testu horretan, ba, akats ortografiko batzuk edo bestelakoak. Eta, bueno, hoiek norberak zuzentzen ditu, eta hauek, akats hauek, pasatu beharko dute Mikaelaren amantalera. Orduan, pues, hemen ikusten duzu modelo bat, modu bat ez ortografia, eta da olako, ba, ez dakik, ospina eramateko zera, katilutxoa edo hori ortografia eta gero beste, ba, gramatika beste irudi bat, ez da? Honekin esan nahi dut, ba, irudi desberdinak izan daitezkela, ez da? Hemen ez dago modelo zehaz bat, baizik ikasle bakoitzak aukeratu dezake gure duen irudia, ez da? Baina bai importantea da, Mikaelaren amantala hori, modu batez, ez dela, ba, orain arte igual beste metodo bat izan da, ba, hogei bider idatzi berba hori, eta hogei bider idatzi ezkero, pues, suposatzen da apurka-apurka, gelditzen ari dela. Kasu honetan, formato desberdin batera pasatzen ditugu hitz edo akatzoiek, eta norbera behartuta sentitzen da, lehenengo eta bat, osatu duelako paper hori bera, ez da, eta behartuta sentitzen da, ba, errezago zuzenduko ditu horiek akatzak nire. Bueno, oraingo zere funtzionatzen ari da. Talde batean egin dugu aproba eta funtzionatzen ari da. Lehengo akatz betiko horiek, ba, berriro ez dute egiten. Agian, ba, eurek proiektuan sinistu dutelako edo beste zerengatik izango da, baina oraingo ez badabil, ez da? Eurak dauz hor gero galderak eta, bueno, ba, hemen daukazu adibidez beste irudi bat, ez da? Ba, beste formato bat, beste zera bat. Hemen adibidez, ba, horri pina daiteke, ba, gramatika akatsak alde batean, edo depende ikasle batzuk, edo batzuk akatz asko egiten dituzte, eta beste batzuk berriz, pues, beste ez dira hain olakoak, ez da? Orduan, pues, bakoitzak ikusi beharko du, bere modeloa nola osatu, ez da? Gero, irakasleentzako beste abantaila badago, bai. Norberak ikusten badau ikasle baten Mikaelaren amantala eta konturatzen zara, pues, hombre, berriro, jo, idatzi baduzu hemen, ba, berriro ez egin, hau, ze zuk idatzi duzu, ze faio daukasun eta ze akatz, eta orduan guretzat ere erosoagoa da, bueno, eroso edo errezago behartzen dugu hori ikasle hori, pues, fijatzeko horretaz eta berriro akatz horiek ez egiteko, ez da? Hemen daukazue, ba, beste modeloak desberdinak, ez da, ba, akatzak eta erantzunak, osea, txarto dagoena gero ondo ipinita, edo, bueno, edo zuzen, ja, zein den berba ona, zein den ortografia akatzori, hitzak ortografia akatzik beharik, edo izan daiteke modelo hori, ez da, ba, eskerra aldean edo txarto idatzita hitza, eta eskumaldean ondo, ez da. Hemen daukazu beste modelo bat, ja, mantala bera, nabarmenago, eta zera. Eta ja, akatzak ondo eginda, ez da, edo txartu batzuta. Bai, bueno, dena dela, ez da, hortxe dago beste modelo bat, beste
Eta, bueno, gero, klaseko ikaslei galdetuta, ba, jende guztia oso gustora ibili da, honekin, erabiliko dutela esan dute, eta hori, ba, pues, ba, ondo funtzionatu duela gure ustez, ez da? Eta, ba, hori, proiektu txikia da, honek ez du beste helbururik, sortu zen moduan, eta proiektu txikia izatetik, ba, behitxu, ja, hementxe tablau gainean gaude, agian, bueno, ez dakit, handitu dugun edo ez, erabilgarria da, gure ustez, bai lan DBH-erako eta baita ere, pues, lehen eskuntzan izan daiteke be bai, ez dakit, beste intenziorik eta beste asmorik ez dugu, bakarrik, proiektu bat erakutsi behar zen, eta ez genukan beste asmorik, ez da. Eta ja maitzeko, ba, eskertu nahi genuke, ba, bueno, eskertu edo, baloratu modu positiboan, ba, jardunaldi hauek, ez da, ba, niretzat, ba, oso ondo egon, bueno, egoten ari dira, ez da, momentu honetan, ba, oso ondo daramagu kontu guztia, eta ideia ona iruditzen zait, ba, ikastetxe desberdinetako esperientzia txikiak eta bestelakoak, ba, guztien aurrean azaltzea. Eta astu baino lehenago, ba, ona gurekin, nirekin batera etorri dira hiru ikasle, Nora Bonilla, Odei Gabiola eta Itxaso Gabiola, eta, bueno, batxalo bat ere bat, erointzako eta nire antzako bebai. Mila esker, eh?